Haitxu da, gaurko mobilizazioen helburua batez be izan da, estatua bera zuzenian interpelatia, horreitzik genio Estatu Espainolen gobernu delegaritza aurrean mobilizazio hau ez duelako ulertzen Euskal Herrian gatazkien konponbidean sartuta gauzen fase honetan estatua zela zeitzen daben, ondik gaur egunean epaiketa bione dira zen muguko erasuakin, atzo hasi izan 40 gazteren kontrako epaiketia, ostegunean hasten da beste 36 Euskal Herritzar eta 110 herriko tabernen kontrako epaiketia, eta esan guk gatazkien konponbideen aldeko autua hain honetan horretan berresten garila, gure konpromisua hori dala, eta aurrerantzian epaiketa honen kontra zein beste edozein eskubide urraketen aurrian mobilizaten seiduko ula, eta danori anima, egon aldira zen beste mobilizazio horretan parte hartzen, eta horren artean bereziki datorren urrizen 26an daon manifa nazionalera gu joaten, gu gerturatzen, baina baitxabe inguruko jentia mobilizaten. Atzanean, estatua mobilutia lortuko badau izango dalako herri hau mobiltzen dalako, eta herri honek eitzen daben presioa oinarri hartuta. Eta beste barik, amaitxu da.